Txinako Openean nabarmendu da berriki Adrian Otaegi golflari gaztea. Bi jardunaldi bikainen ondoren, hirugarrengoan lidertza ere ia ikutu zuen Gipuzkoarrak. Zirkuituko izen handien artean zegoen Otaegirena ere. Sí, ya veremos. Ikusiko dugu bihar zer gertatzen den. Oraingoz, arratsaldean zertxobait entrenatu, ondolo egin eta gogotsu biharko. Con ganas para mañana. Azkeneko jardunaldian zertxobait bera egin zuen, baina Otegik jarrera berarekin jarraitu du. Amaierarik gabeko bide bat hasi duenaren jarrerarekin, pausoz pauso, gutxinaka hobetuz, baina etengabe hobetuz joan behar duela sinetsita. Dizdira, sari potolo, publizitate kontratu bikainak, bidaiak eta ospea soberan izan ohi dira golfeko zirkuitu nagusietan, Estatu Batuetako zirkuitoan eta Europakoan. Bertara gerturatzea ordea ez da bat ere erraza izaten, eta txartela lortu eta partaide izatea zer esanik ez. Jose Mari Olazabalek urteak daramatza hor. Otaegiren bigarren denboraldia da. Hasi berri batentzat, Juan Francisco Sarastirentzat ere izan zen lekutxo bat, hori bai. Ondo irabazitako lekutxoa. Amaterretatik pasaberria da, profesionaletara, eta injustu ere, zelai honetan Gironako PGaren zelaian izan zuen duela urte batzuk, lehenengo hartu emana Europako zirkuituarekin, kortea gainditzea lortu zuen orduan, aurten jokatu alizateko atariko gogor bat irabazi behar izan du. Egi esan, profesionalen munduarekin lehenengo esperientzia izan nuen orduan. Era un pitxon, bueno, sigo siendo bastante. Inusentean nintzen eta orain ere, ala naiz, golfari dagokionez. Estrainua izan nuen zelai honetara bueltatzeak ilusio handi egiten zidan. Gonbidapen eske ibili nintzen, kontaktu guztiei deika jardu nuen handik edo hemendik, ea gonbidapenen bat lortzen nuen. Selkatzeko txapelketa jokatzeko esan zidaten, eta jokatu eta irabazi egin nuen. Madrilen, Zentro Nazionaleko zelaian izan zen, ondo ezagutzen dut. Bertan Blumen eta gero unibertsitatean nengoela bertan entrenatzen bainuen. Zelaiaren azpikei zazpi kolpe eginda irabazi nuen, eta horregatik nago hemen. Bere burua izarren artean ikusi arren, oinak lurrean ditu. Ez da nire turra, ni ikasten ari naiz, eta badakit ez daukadala oraindik Europako zirkuitu honetan egunero jokatzen aritzeko adinako mailarik. Ikaragarri ikasten da hemen. Espreski zaildutako zelaietan jokatzen dugu, eta onenekin jokatzen duzu gainera. Ikusten duzun guztia ikasteko izaten da, hobetzeko. Jokatu alduzun guztia onerako da, jabetzeko zer den zuri falta zaizun hori maila honetara ailegatzeko. Ikasketak bukatu ondoren pasatzen profesionaletara Sarasti. Otaik ez ditu horren beste urte pasa amaterretan, jauzia lehenago eman zuen eta sendotzen ari da zirkuituan. Egunerokotasun zail eta gogor horretara ohitu da. Sarastirentzat Gironako txapelketa berezia izan zen bezala, Otaegirentzat bat gehiago zen. Beste pauso bat, hasi berri duen ibilbide luze horretan. Biek alabik baduten orengandik ikasi, Jose Mari Olazabal veteranoetariko bat dugu, eta langileena ere bai, egun bere jokoarekin borrokan ari da. Bai, minio, bueno, egia esateko, ba, dena gaizkien du gaur, bai golpe luzia, bai golpe motxa, eta holoko salai batian, ba, bakizuze gertatzen den. Golfaren mundu zail horretan, lehiakor izaten jarraitu nahi du, egunak ez ditu nahikoa ordu beretzat, eta aspaldi honetan gainera onak baino gehiago izan ditu egun gogor eta zailak. Beraz, arduratuta dago Olazabal, baina atzetik datotzen nahi ez die begirik entzen. Sarasti, guandikan, ba, berde xamar, ez, normal. Profesionaletara orain txetorri da, ez du horren beste txapelketarik jolastu. Hainik bera ekin jolastu dut arteka, ikusten dut ze jokua daukan, nahiko indartxu jotzen du pilota, eta bere golpe motxaren nahiko ona da, oain, bueno, ikusin behar da, ba, bueno, nola egiten duen maila honetan, ez? Otaegi izan zen Espainiako Openean kortea gainditu zuen bakarra, baina etzen gustora, ez da Sarasti eta Olazabal ere. Adrian, aurten eintxu gauza politiak, biru txapelketa nahiko txukunak eintxu. Zorion beteko egunak gutxi izaten dira golfean, poza ere oso tarteka. Baina horren bila aritzen dira jo eta zu, eta lan horretan maixu dugu Olazabal, eta une txarretan are gehiago. Bueno, prestatu behar die, ba, holoko eguna, holoko egunen zer. Gazteek baduten horren handik ikasi, eta zer ikasi ere bai.